Arte legala etzen obra batengatik konturatu ziren eraikin hau termitak janda dagoela. Ostiral honetarako segurtasun neurriengatik eraikin honek utza geratu beharko du. 10 familietatik dagoeneko gehienak alde egin baldin badut ere, oraindik bada hemen bizi denik ere, ez dira konforme Zornotzako udalak emandako etxebizitza alternatiboarekin Zornotzan bertan ez dagoelako. Normalean alako gauzak jabeen kontura doaz, eta jabei emoten zailalako abisu bat, bueno, zeuse reparatu behar dala, edo konpondu behar dala, eta bar, baina, bueno, kasu honetan ikusi egin genuen ezago alako mediorik, eta, bueno, gu joan ginen alako informe txostentxo bat eitzeko, ezta? Astepe Zornotza kanpoaldean kokatuta dagoen auzoa baldin bada ere, herritarrek ezagutzen dute kasua. Bueno, zeuser entzun dut, bai, da oso lagorretzeak nahiko sartute, eta, ba, inork ez dauela eserriten, da, bai. Erasoren bat edo egon dala eta etzetik kanbo joan behar izan direla, ezta? Beti danik bizi dira hemen, Zornotzan, eta hemen bilatu behar dietela etxe bat, ze hemen gau direlako, ez? Gure teknikoak dino hor termintak egon direla 10-12 urtez. Osea, esan nahi dut, hau ez da zaino segurian babatean termitak etorri egun horretan. Osea, termiten zera da, jan egiten da bela barruko zera, zura edo egurra barrutik, eta hori, ba, gitxienez 10-12 urte segondala hor. Ba, Zornotzakoa bada, ba, Zornotza nomondo izela. Ni pentsetan dote, dakit. Dabiltzala arazoekin edo zeo zer entzun dote, ez dakit zehazki. Termitako kitzi eurek ez dute kulparik.